54 urte ditu Juan Carlosek, udaltzaina zen eta ez du sekula ahaztuko 2002ko maiatzaren 23an eman zioten albistea. Iesa zuela eta... Probablemente en 3 años fallecería por una enfermedad que no sería el VIH, puede ser una gripe, neumonía o otra. 3 urteko bizi itxaropena zuela. Horrek noski depresio batean murgildu zuen, ezin zuen ulertu nola kutsatu zen, eta depresioaren ondorioz lanari utzi egin behar izan zion. Juan Carlosek azaldu digu hipoteka ordaindu ezin eta etxea galdu zuela. Gaur oraindik galdutako etxearen hipoteka ordaintzen jarraitzen du ezintasunagatik kobratzen duenarekin. 4 urte geroago analisi arrunt baten iesik ez zuela ikusi zuten. Epaitegietara eraman zuen kasua eta irabazi egin du, baina epaileak urte hauetan lan ez egiteagatik galdutakoa ordaintzera zigortu du administrazioa, baina ez ditu kontutan hartu diagnostiko oker horrek sortu dizkion gainontzeko kalte guztiak. 250.000 euroko kalte ordaina eskatzen zuen Juan Carlosek eta 54.000 eman dizkiote. Ez du errekurrituko, ez dulako dirurik.